Gaur medikoaren kontsultan dago eta... Lehena mesedez! Nola duzu izena? Ainhoa dut izena. Nongo mina duzu? Estaliko mina du. Estula duzu? Ez du. Ezaina, ekarri termometroa eta ipini. Bost minutu geroago... Sukarra duzu! 38! Zuk anginak dituzu, izozkia gustatzen zaizu, ezta? Bai, asko gustatzen zait. Ongi da, zarabe hau hartuko duzu. Agur eta ikerrik asko. Ez dago zergatik. Laster sendatu!